Foru intereseko proiektu honek 17,1 milioi euroko inbertsioa egingo du eta parte hartuko duten bi konpainien Nafarroko langileak mantentzen eta finkatzen lagunduko du. Zera, 96 langile, Lineas eta 505 langile Gelagriren Milagroko egoitzetan. Zuzeneko 15 lanpostu sortuko dira, gutxi gorabehera 2027an. Zehazki, produktu amaituta izozteko ganbera berri bat eta ontzietaratuko materialendako giro temperaturako biltegi bat eraikiko dira. Lineatzen instalazioan barruan erantzitako lursail batean. Zerbitzu esklusiboa emango dio Gelagri Iberika, bulego eta areto teknikoekatarako lokal eranskinak eta bertan eraikiko direnak. Foru gobernuaren ustez planteatutako handitzeak trakzio eragina izango du Nafarroko nekazaritzako elikagaien industrian, bereziki nekazaritzakoa den eremu batean, Milagron, kokatzean azpiegitura berriak tokiko baratze sektorearen modernizazio teknologikoa erraztuko du, eta ekoizleen eta haiekin lotutako beste industria batzuen artean irtenbide digital eta jasangarriak hartzea sustatuko du. Hori esker, Nafarroko nekazaritzako elikagaien kate osoak aurrera egingo du transizio ekologiko eta digital bikoitzean, eta Nafarroak erreferente bihurtuko da nekazaritzako elikadura 4.0 jasangarri eta lehiakorren arloan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.